Bolognak ezarri zituen 4 urteko graduak 3 murriztu eta 2 urteko masterrak ezarriko dituen lege aldaketa da 3 gehi delakoa. Europako unibertsitateekin parekotasuna bermatu eta horrela mugikortasun planei onura egitea da Espainiako gobernuaren asmoa. Ikasle askok aldiz ez dituzte agintarien asmoak begi onez ikusten. Momentuz, Hego Euskal Herriko unibertsitateek adierazi dute aldaketarako garaitxerra dela, eta 4 urteko graduekin jarraituko dutela. Baina EHUk esaterako ez du guztiz baztertzen lege aldaketa gauzatzea. Izan ere, prest egongo ote da Espainian zein Europan lehiatzeko aukera galtzeko. Europako ateak irekitzea izan baitzen bere garaian Bologna aplikatzeko eman zuen argudioetako bat. Hain zuzen ere, lehiakortasun hori da ikasleek gaitzesten dutena. Urrutiko Hezkuntzako Unibertsitate Nazionala, UNED, salbuespena izan liteke, eta legea aplikatzera behartuta egongo litzateke. Iruñean, Tuteran, Gasteizen, Portugaleten eta Bergaran daude UNEDeko ikastegiak. Duela 5 urte inguru, Bologna ezarri zutenean, graduen aldean balioa galdu zuten diplomaturek eta lizentziaturek. Orain, 5 urte eskasen ostean, graduek galduko dute balioa. Tasak aldiz izugarri igoko dira. Masterrak graduak baino garestiagoak dira, eta gutxienez, bikoitza ordaintzera behartuta egongo litzateke ikasleria. EHUn esaterako, gradua baino 180 garestiagoa da masterra. Gainera, enpresa pribatuek, masterretan duten esku hartzea handia izanik, aukera gehiago izango dute hezkuntza haien mesedetara moldatzeko. Hau da, herritarrek beharrean, merkatuak eta interes ekonomiko pribatuek diseinatuko dute zer, nola eta noiz ikasi behar dugun. Baita ere horretarako eskubidea nork duen. Erreformak hezkuntza sistema herritar guztien eskura egotea oztopatuko duela eta aurka posizionatu eta mobilizatzen ari dira ikasleak. Ez erreformaren aurka soilik, baizik eta herritik eta herriarentzat eraike izango den eredu baten alde. Horren adibide dira esaterako herri unibertsitatea eta kolektibizatu proiektuak. Ikasleek autogestionatutako ikasgai alternatiboak dira herri unibertsitatean irakasten direnak. Jakintza kolektiboki bildu, partekatu, eztabaidatu, zalantzan jarri, kontrastatu eta zabaltzeko asmoa dauka kolektibizatu proiektuak. Arlo ezberdinetako lan eta apunteak biltzen ditu webguneak, ikasleak kritikoki formatzeko helburuarekin. Ikusteke dago ikasleek eta hezkuntza komunitateak oro har egindako presioa hezkuntza merkantilizatzeko pauso berri hau geratzeko gai izango ote den. Ez borrokatzagatik behintzat ez da izango. Otsailaren 26an ikasleak kalera atera eta eraikuntzara salto egitera deitu dute.